poz handiz aurkeztu nahi dizuegu Santurtziko Karmengo Jaietako egitarauaren barnean antolatuko dugun bertsolaritza saioa. Datorren uztailaren 12an, igandean, Gernika Parkean, arratsaldeko 7etan izango dena. Aurtengo saioan, Maia Goreneko 4 bertsolari izango ditugu gurekin, oholtzaren gainean. Oiana Bartra, Aitor Etxeberria Zárraga, Andoni Egaña eta Maialen Lujanbio izango dira gurekin. Eta gai jartzaile lanetan berriz Aitor Irastorza arituko da. Aurtengoa ekimen honen 3. edizioa izango da. Iaz antolatu genuen eta izan zuen harrera bikainak erakutsi zigun bide egokian geundela. Horregatik gure asmoa da ekitaldi hau indartzea, egonkortzea eta Santurtziko Jaietako ezinbesteko hitzordu bihurtzea urtero. Urtez urte hasten eta indartzen joan dadin. Argi dugu, Santurtziko udalean argi daukagu, euskararen sustapena ez dela hizkuntzaren erabilera bultzatzea soilik. Euskal kultura bere osotasunean indartu eta bultzatu behar da. Herritarren eskura jartzea ere bai. Bertsolaritza gure ondare kulturalaren adierazpen bizienetako bat da. Tradizioa, gaurkotasuna eta modernitatea uztartzen ditu. Eta adin askotako jendea biltzen du elkarrekin batera. Eta oso polita da guretzat ikustea pertsona zaharragoak eta gazteagoak elkarrekin gozatzen. Horregatik, bereziki eskertu nahi dugu bertsolariek egiten duten lan handia. Haien talentuari, konpromisoari eta etengabeko lanari esker bertsolaritza bizirik dago. Baina ez bakarrik hori. Gero eta publiko zabalagoaren gana heltzen ari da oraindik ere 21. mendean. Haiek dira, bertsolariak dira, euskararen eta euskal kulturaren transmisore oso bereziak eta nagusiak. Santurtziko udaletik eta euskara zerbitzutik lanean jarraituko dugu euskararen eta euskal kulturaren aldeko ekimen hauek sustatzen. Herritar guztiei kalitatezko kultur eskaintza zabalduz, eta gure hizkuntza eta kultura bizirik mantentzen laguntzen duten espazioak sortuz. Amaitzeko, santurtziar guztiak eta baita alboko herrietako pertsonak ere, gonbidatu nahi ditugu gurera etortzera. Gogoratu, saio paregabea 4 bertsolari bikainekin, igandean ilak 12 Gernika Parkean arratsaldeko 7etan. Etorri eta gozatu.